Gipuzkoako herriarteko bertso txapelketako lehen finalaurrekoa jokatu zen larunbat arratsaldean Alegiako frontoian. Erniarraitz Azpeitiako taldea eta Karidadeko Benta Asteasu eta Zizurkilgo taldea lehiatu ziren. Saio bikain baten ostean Karidadeko Benta gailendu zen. 27 punturekin zuzenean finalerako sailkatzea lortu zuen. Erniarraitzek berriz 18 puntu lortu zituen. Finala maiatzaren 27an jokatuko da Azpeitiako Izarraitz pilotalekuan. Demua pixka da txapelketa hau hasi izala eta hauen finalaurrekok ospatzen ari dira. Baina arte egin duen ibilbidean, antolatu ikigune saiota eta kantatu duen saiotan jende mordo bat ibilia. Eta nik beldur pixka bat banu gorko saioa frontoi bat izanik, jende txugun gehatuko tezan, edo beharra dina jende etorriko zen saio bero bat izateko, eta alde hortatik oso pozik nago, jendea hurbildu dalako, eta batez ere gure aldetikan jende asko ikusi daitelako etorri dela, eta alde hortatik oso pozik, eta bertxotan lortu duen emaitzakin, zer esanik ez. Bueno, ni orogorria neko guztu dut naiz, ni plazan da gutxi niltan hau, eta bueno, hasieratik eroso sentitu naiz, eta nik oinak ineukan eskatu igual bildur pixkat, oinan erantzun horrekin, da hor ni uste ondo nahorra ditu naizela. Eta gero, bueno, gainitzekotan defenditu eta puntukare guztua, eta ni uste orogorria neko saio polotein dela. Saioa nahiko etzait dirutu punta-puntako saioa izan da nike, beste saio batzutan ni neoni hau zapore hobiakin gehatu naiz, baina egia esan taldia beha nahiko ondo ikusten nun, eta bestiak jakin da ze neurritako kontrari joazian, enekin gehiago kostako zela irabazten da, orduan beti bildurro izatea eta bestian bertsoak gaitzet juzu eta nahiko onak iruditzek zudanak eta kezko izatea ez da, baina nik uste gure lana nahiko txukun indeula, hobeto ingen ezakela, baina okerro ere baita aurre guaz. Iesan oain arte ez finala askorik irudikatu, iesan mandatzen 27 izango Azpeitin, Izarraitze pilotalekuan, eta espero dut jende mordo bat izango dela, frontoiek itxura politia hartuko dula, jendea nahi izaten dugu bersolario gaurrean kantatzeko, baina ez dakite plaza onditxan barra izango da. Uste dut hirurok ere ez gaudela oituta jende askoren aurrean kantatzen, eta pixkat enigma horreango ez. Ea hainbeste jendeen aurrean nola moldatzekean. Eta, hemendik aurrea gehatzen handen boan, ahalik eta txugunen entrenatu, lanien segi eta ea puntu honian iristekean eta zerbait politia ateratzen da.